Itsasoko epaiak ere azkar astinduko du bere bandera gorria. Goian da, Badoaz laua. Eta ez dakit da, irterako lau baliza horiek orain zuzentzen nahikoa lan izango dute. Ondorengo 9 minututan antolaketakoek, bi bitartean irtera balekoa da, baliozkoa da. 20 segundua bete da, Orio bizkorratzo bezala, segundu bat hartu du azkar minutu erdi batean, segundu bateko errenta Castro, Hondarribia eta Urdaibai pare-parean atzetik. Bai, parean eta txampa oso estua, hemen erakusten dute estorpadan zehar aurre hartzen dunak lortu egiten dula, osamurrago izaten dula puestu horrei mantentzea, eta pixka bat helburutzaz hori daukate txanda honetako lau taldeak dudarik gabe, eta hirugarren kaletik Urdaibai zertxo baita atzeratu da, baina hori erantzun eman diote Hondarribiak eta Castro. Hemen dira Oriotarra. Irako eta guzi, eta dudarik gabe, irabazle oraingoz hori lau ikurriña irabazita, dudarik gabe hau dagoengo talde gogorrena. Hor dira Oriotarrak, liderrak, altxorra dute, bandera asko ere bai, pilatuta lau, eta horrek lasaitasuna ematen jokoaren. 4:53, Hondarribi eta Urdaibairentzat, Oriok 4:55, Castrok 4:56, eta 6 segundora Hondarribia, 7 Orio, 10 Castro. Hemen dira lan erditan. Bermeotarra, Zurinagaren agindutara. Pedreinak 9:45 markatu du, Urdaibai 9:41, momentuz denborarik onena. Orio 9:46, Hondarribiak 9:48, 9:50 Castrorentzat, Castro dogo saiatu da orain hurbiltzeko, eta Hondarribia hori da helburua, aurre hartu eta horrei gero mantentzea xamurra izaten da. Hor da Urdaibai. Urdaibai ontziak gurutzatze, 14:57, denborarik onena, bandera bila azken dutze honetan Bermeotarra. Pedreñaren denbora 7 segundotan hobetu dute, 15:07 Oriorentzat eta 15:08 Castro eta Hondarribirentzat. Oreka handia, hiru ontziagoen artean. Bigarren posturako burruka handia eta Orior dator. Urdaibaik laugarren kalera jodu, bandera lortuko du, baina ez dira horrekin konformatu nahi eta lidertza ere nahi dute Bermeotarrek. Bai, lidertza eta erakustaldean bai, aurreko estropadari begira. Hor da, 19:48, 5 segundotan hobetu dute, Pedreñaren denbora, Erne bigarren posturako Castrorekin, Castro, orain Orio, eta Hondarribia ere bai. Castro, Orio, Hondarribi, Castro bigarren tokian sartu da, eta Erne bukerako denborekin.